Grabatzen dago. Txikoa. A ver, orain, bai. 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 Vale. Podemosek erreforma fiskala adostu du EAJ eta PSrekin, astea bete du albiste honek eta akordio honek, erreformaren nondik norakoak aipatzeko gurekin Amiren Etxebeste elkarrekin Podemoseko batzarkidea, Gipuzkoako batzar nagusietan egunon. Egun. Astea bete du akordioak, iragarpena gauzatu astean, ze pausa eman? Dena oantxe bertan nahi aztertzen zuzenketa guztiak dagoeneko erregistratuta zeudenak, ze bai guk erregistratu genituen Gipuzkoan eta Araban akordioa baino lehen prestatuta genezkan zuzenketa guztiak, eta baidare akordioa aurrera zijoan inean ere bai lehenengo puntu horretara non iritsi ginen, non konsulta batekin izan genuen, eta bar, horre ere bai, Alderdi Sozialistak eta JBTren hainbat zuzenketa erregistratu zituzten beren proiektuari, baina, karo, horiek ere bai moldatu egin dira batean, orduan, aire azterketa egiten, sakon bat ikusteko, hiru lurraldeetan nola gatuko diren azkenean zuzenketa guztiak, gauza bera egiteko hiru lurraldeetan, harmonizazioa ondo zaintzeko. Horri bilbide luzeko akordioa izan da hau, lehen unean, Podemosek militantzeri kontsulta egin zion, hau bertan bera utzi zen, emaitza eztabaida ezina ez zela argudiatu, zer gertatu zen? Richard Bakerok oso azaldu zen. Empate bat zeon, eta horrelako gai batia, ikusi genuen argita garbi, etzela nahikoa baiezko brobil bat emateko, orduan, negoziazioan aurrera jarraitu genuen, nola ez, pixka gehiago lortzeko ez, entzun ere, adostasun horiek lortzeko ez, babes gehiago lortzeko. Eta hori izan zen, iragarpen hori horren urrengo gunean bai, bilera bat egon zen, eta negoziazio mailak aurrera jarraitu du, une oro, data horretatik aurrea, azkenan ezagutu dugun adostasun puntu horretara iritsi arte. Orduan, hori izan da, besteik ez. Hor parte hartzea, lehen kontsulta honetan 25% izan zen, hortzar gertatu zaio Podemoseko militanteari, ez du gogoan dirik izan parte hartzeko? Ez, oso azkar egin zela. Jendari denbora martzaio, baina hemen ez genekan denbora gehieki, zuzenari negoziazioan aurrera jarretu nahi genuelako. Orduan, gelditu egin zen negoziazioa, konsultaren emaitza zen arte, da ezin genuen gelditu negoziazioa ez dakit 3 aste. Orduan, azkar egin zen, eta orduan, baita badago jendea, esaten, logikoa den moduan, esaten duna, hain persaka eta korrika ezin dutera bakitak itxo besteik ez. Bigarren akordio iragarri denean, horretza kontsultarik egon, horretik? Kontsultak, hau esan dut, beste leku askotan, kontsulta telematikoa ez da. Baina konsultatu, nik uste dut argi dagoela, militanteek eta gure inguruko entitateek eta kolektiboek jakin izan dutela une oro zertan genbiltzan eta adostasuna oso argia da eta gehiengo zabal batek oso zabalak babesten du egin dugun akordioa. Eta gainera orain, behin akordioa iragarrita, baitare, gure inguruko beste, gure defentsa berdina dazkaten elkarte asko baitare, zoriondu gaiatuzte, deitu egin izan dugut esateko eskertzeko lortu dugun akordioa, beren mesederako delako baitare, aigaitz egiten mazakit, guraso bakarreko familiak, edo familia anitzak, edo indarkeria matxizaren biktimak, edo kasu sozial oso eta baitare gazteak, gaztein kolektiboak, alokairua defendatzen duten baitare errenta batxuko entzaretare eskubidea eskatzen duten entzat ere bai, errenta itzulgarriak, zakenkari itzulgarrien defentsan ibili diren behin eta berri eta biltzanen baitare ekonomizazio fronteras, eta bestelako ekital entitateen baitaren babesa, orduan, nahiko pozgarri izan da, zai izan da, ibilbide oso luzea, uztailan hasi ginen, joan den urtean, ponentzia bukatu zen momentuan bertan, eta orduan, bide luze horren amaieran, hainbesteko ekomediatikoa izan duenean baitare, eta abstraitu ingea, eta zarata mediatikoaz aparte, maila jarraitu du negoziatzen, eta iritsi egea puntu batan, uste dugun akordio ona dakagula Euskadirentzat eta Euskaldunontzat. Zarata mediatiko horretaz apur bat ere garaitu beharra ditut, ezin bestean, asteburu honetako egunkarietan deigarri izan zen kontua zen, esaterako, EAJak aipatzen zuela, bere militanteak portik daudela, erreformaz delako ezkertierra, Podemosen nabarmendu zuen, akordio aurkezterako garaian, erreformak ezkerrera eramaten zituela neurriak, ez dakit, ze puntura begiratu behar dugu?
Hori izan zen eaiotako legebiltzarreko bozeramailearen zaitzak, baina baita ere erantzunek Confebaskek egin dituen adierazpenei erantzuteko, eta baita ere patronalaren aldetikan jasotzen ari diren kritikei erantzuteko, ez. EAJ ulertzen dut, lasaitzen saiatzen ari dela bere bozkatzaileen edo bere patronalaren ahotsoiek lasaitzen ari dela, hori beren arazoa da, horiek ez dira guriak, gu zaindu behar ditugu gehiengo soziala, eta horretan gaude, eta bai, ezkerrekoa da. Oraintxe bertan indarrean dagona, izendarrean dakaguna eskuineko fiskalitate bat da. Eta horretik pasatuko gea, ez ezkerrera, argi eta garbi, jota hor dagolako, baina bai, ezkerrerantz, eta bai ez da erdikoa izango, ez da izango zentroko erreforma bat, baizik eta ezkerreko erreforma baterako bidea markatzen duen akordio lortu dugu. Gero, gehiago egin daitekela, nahiko genuke, baina, momentuz behintzat, eskuineko fiskalitatea batikan ezkerrerantz begiratzen duen baterantz jungo gea, eta hori nik uste dut poztekoa dela. Justu, azkeneko erreforma, EAJak, PSek eta Alderdi Popularrak adostu zuten, 2018 urtean, horre txosten bat argitaratu zuen, garak aste honetan, nabarmen dut reforma horren ostean, pandemia salbuetsita, diru gutxiago jaso dela, eta agian datu bat ere bada, Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuetarako 400 milioi gutxiago egongo direla, gutxiago esperatakoa, baina gutxiago jaso dutelako Euskal Ogasunek. Ez dakit, erreforma hau baliagarria izango da diru gehiago bildu izateko eta akats horiek konpondu izateko? Badaude hainbat eremu non guk gehiago haratago iritsi gana ginen, EPSV-en kasuan adibidez, moldatu ditugu. Hori zaila izan da lortzea, hortikan mugitzea bai PS eta EAJ, ez dutelako ezer mugitu nahi, baina mugitu ditugu, eta bentsi bertan indarran dauden 40ko salbuespena 30-era, murriztu dugu, horrek diru bilketa handituko du, espero dugu. Ezin dute kalkulatu, behintzat ez dute kalkulatu nahi izan, gurekin zenbateko ekarpena ingo duen horre, baina bai esan digute diru bilketa gora ingo dula hortikan, eta baita ere biak batuta, kenkaria eta murrizketa batuta, baintxe bertan 10.000 euro murriztu daiteke, PSV bitartez 10.000-era jetxiko dugu. Eta tope hori, orduan inork ezingo du 10.000 euro baino gehiago murriztu bere zerga ordainketatik, ez? Eta, haintxe bertan 10.000 dira, eta pertsona asko dira, orduan horrek badakigu ere bai, egingo dula bere ekarpena. Gero baita ere etxebizitzaren gaineko hori. Horrek sortu du zalaparta gehiago, ez? Azkenean EAJak eta PSek eta baita EH Bilduk ere ez zuten kendu nahi, inork ez du kendu nahi etxebizitza erostagatiko kenkaria orotara gu ginen bakarrak, eta egin dugu izan duguna, eta da EAJak eta PSek adostako errenta tope hori 88.000 eurokoa 78.000-era jaistea. Iruditzen zaigulako 78.000 euro ja da errenta ertainak esango genuke, eta hortikan gora ja itzi behar dugu errenta altu ez, eta ezinezkoa da, onartezina da. Orduan bai, kenkari hori ez da desagertuko, baina egia da egiten duen zuloa gaintxe bertan murriztuko dela asko. Eta hor bai uste dugu, hemendikan aurrea diru bilketa onditu ingo dela, konparatuta bain arte egin duenarekin. Horre, egiten aste honetan lista ere bada, zergen aurkako lobby batek, Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldeak, Madrilen atzetik uzten dituela, zergen inguruko ranking batean, hor gogoan dut ere bere garaian, aipatu izan genuen zergen baitan danpina ere goten zela herrialde. Bai, lehiaketa bat. Herrialde, eta hor pertsona fisikoaren errentaren gaineko zergan, azterketa honetan lehen postuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren zat izan dira, zer iruditzen zaizu testimulua? Egia, horrela izan dela, eta guk salatu genuna 1 euro, eta bain arte aradiaz duguna 1 euro, berretxe gendula, ez? Nola gauden eta nola gongean, ez? Lehiatzen Madrilekin EAJak behin eta berriz eraten zuen ez zela egia, zifra horiek argi esaten dute. Hemendik aurrera, aurren urtetik aurrera ikusiko dugu esaten duten nola kokatzen gean, ez? Datorren urtetik aurrera, behin adosten dugun moldaketa hau, eta baita multinazionalen gaineko zerga indarra jartzen denean, hortik aurrea nolako rankinean
agian, pixka bat jetxiko gehala. Ikusiko dugu. dugu. Baina horre, deigarriare izan daitekena da, akordio honetan, ez dira soilikan arlo fiskaleko neurriak adostu, kontu politiko pare bat ere baude, eta hau deigarriena egin zen nire behintzat. Horre, akordion konpromezu politikoak hartu Ministerio Espainiarrari datuak helaraztea pentsioaren erreferentziak izan alizateko. Ez dakit, nolatan jaso da hori akordio gisa? Ginelako ikusten duela urte bete dagoeneko Gipuzkoako batzar nagusitan eta baita ere Bizkaikoan uste dut eramantzela osoko bilkurara ebazpen proposamen bat nun eskatzen zitzaion argi eta garbi diputazioari bidali bat zituela datuak. Eta zein izan zen erantzuna, eskaera ofiziala jasotzen zuen arte ez zuela ezer bidaliko. Eskaera ofiziala jakin genuen guk esatutako agerraldi baten bitartez urrian jaso zela. Eta arrezkeroztik EAJak beti baloiak kanpora bota ditu, epeak luzatu, zailtasunak adierazti, aurrekontuen baitaren negoziazioan gure lerro gorria hori zen, data bat jarri bartzela, data muga bat jarri bartzela bidaltzeko datuak. Eta horregon ginen, lotzen datak, eta azkenean, bai Bizkaiatara, nea Bildurekin adostu zuten aurrekontua, eta ez zuten datarik jarri, datu horiek bidaltzeko, Gipuzkoan larriagoa indikan PPrekin adostu zuten aurrekontua, eta orduan, eta arrezkeroztik, EAJ jarraitu du bere horretan. Esaten du, hilabeteak, asteak izan ditezkela datu horiek bidaltzeko, orduan bai guk, argi izan dugu une oro joan den urtetikan data bat jarri behar dela, konpromiso hartu behar dela, konpromiso politiko bat dela, ze badakigu legez egin behar dela, baina EAJak ez duela betetzen, eta orduan badakigulako dakala bere kruzada, bere gurutzada estatuko Euskadiko etxebizitza legearen aurka ere bai, orduan hori akordio politiko bidez lotu behar onartu dute. Beraz, espero dugu, pirila bitarte, bidaliko direla datuak, eta maiatzen izango dugula behingoz indize bat indarrean. Atentzio deitzen dut, legez, berez gauzatu behar den gauza. Zenbat gauza. Adibide tonto bat jartzerren, ninok. Zenbat gauza. Udaltzainarekin ez dute adosten ze puntutan errespetatu behar dudan semaforo gorri. Zaila, eta nik uste dut horrek baita ere blaitzen duela, askotan politikaren itxura, zergatikan, horregatik baita ere sortu zen Podemos, indar bezala. Ikusten genuelako legez egin bartziren gauza asko, beste alderdiak ez dituzela betetzen, eta hor gaude, gu, esaten dugun bezala, instituzioetan gaudenean eta gu klabea garenean lortzen dugula gauzak mugitzea, aldatzea eta legeak betetzea, ere bai. Horre, beste kontu bat ere bada, Arabako batzarkiden taldean, Jose Damian García Moreno dago, Ezker Anitzako kidea, alderdi honek irakurketa kritikoa egin du erreformarekiko, eta botoke okerrez banago ematen dute, baina zer gertatuko da? Botoke ematen dute. Orduan Ezker Anitzarekin badaki bilerak eukiko direla alderdien artean, eta ez dakit azkenean egingo du. 31an Ogasunaren batzordean ez da Podemoseko agongo da, orduan bakarrekan. Osoko bilkuran ez dakit egingo du, auskalo. Jakiten dugunean bera galditu. Baina uste dut irakurketa serio bat egiten dutean, ikusiko dutela agian, adostu duguna oso ona dela, baita ere, ulertuko dute. Eta azkenik, galdetu behar dizutere, Gipuzkoako batzar nagusietan, zergen inguruko ponentzia egon zen, adostu den erreformak bertako ondorioen txostenean isladu dauka? Ein handi batean bai, baina dena ez. Adibidez, sozietateen zergan bai sartu dugu progresibitate modu. Progresibitate hori nola lortu behar zitekeen, zailtasunak egon dira kalkulatzeko, eta bai ikusi da, tipoa igo, 25, 28 baita ere personaldientzat, eta tipo minimoa 17an hori ez jetxi, baina bai 19koa jarri, esango dugu, praktika enpresarial gure ustez traketxak erabiltzen zuzen enpresei bintzat, minimo hori igotzeko. Progresibitate moduko bada, progresibitate bat ezarri dugu, sozitate zergan, non praktika enpresarial espekulatzaileak eta baita ere lanpostuetan
lanpostuekin jolasten duten hoiei, eta hori ezingo dute 19tik berako tiporik aplikatu, eta horregatik Confebasken erantzuna ere bai, orduan, bueno, ez daude ados, baina ez espero zuten berdin jarraitzea dena eta mesedetan, ez, hemen guk beti eta behin eta berriz esaten duguna da, enpresek behar dela beren ekarpena, elkartasuna, gizartearen ongizatearentzat, denon ongizatearentzat, eta lanpostuak zaindu ere egiten ez dituzten enpresek gehiagoaren emarko dute. Lanpostuak zaindu, hobetu eta hoientzat tipo minimo hori mantentzea iruditzen zaigu, bueno, baita ere egiten dutelako inbertsio bat, ez? Lanpostuen bitartez eta enplegu politika esango genuke honen eta saritu beharrekoen bitartez, ez? Baita ere hortikan ere bai banatzen delako, ez? Aberastasuna banatzeko beste modu bat delako, ez? Enplegu politika osasuntsuen bitartez. Horrela egin dugu gure progresibidade keinu hori. Guztia bakin gabitzen gara, Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemoseko batzarkidea, Gipuzkoako batzar nagusiena, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko zuei eta guan izan.